Ze orduan beldurra bai, baina ez daude bakarrik. Eta bakarrik ez daudela sentitzeak. Jartzen digu horrelako superheroi kapa bat bezala gainean. Eta orduan bai, superheroi kapa hori gainean daukagula. Berdin zait, nor datorren. Niri, beldurra sortaraztera. Ze beldur eta guzti. Kantatu nahi dizuet. Nola aldatzen diren gauzak, holtzan edo espazio publikoan edo zen lekutan, desiragarri, agertzetik, desira